Gaur baizeu eskola erakutsi eta ni naiz Aitzolo Sinalde eta Gabirekin nator. Ni Eneko Diego naiz eta Ike Zabalekin nator. Aintzira Zabaleta eta Seurata. Ni Honek Arraiburu naiz eta Izali nator. Ni Malen Muzika naiz eta Izali nator. Ni Iberti naiz eta Izali nator. Ni Suar Laza naiz eta Atamun nator. Ni Zu naiz eta Zagamatik nator. Ni Kaiet Beplano naiz eta Zamatik nator. Ni naiz eta Jasemutik nator. Ni Aroa Oka naiz eta Beasaindik nator. Ni Adurringa eta Basaini nator. Ni Berti naiz eta Beasaindik nator. Ni Larraitz naiz eta Gabirekin nator. Ni Beñat naiz eta Beasaindik nator. Ni Eñaut naiz eta Beasaindik nator. Bueno, abizuna dana eta hurrengo urtean berrikusten da.